ongietorri berria telebistaren emanaldi honetara. Ezin bestela koronavirusaren inguruko saioekin jarraitzen dugu eta gaur elkarrizketa egingo diogu Felix Zubia medikuari. Donostiko ospitaleko medikoa da, zaintza intentsibotako medikoa eta lehen lerroan ari dena berri, beraz epidemia honi kontra egiteko edo aurre egiteko aleginetan. Solaskide egokia eta ongietorri, Felix. Ongietorri, ezkerrik asko aukera gu emateagatik. Lehenik eta behin galdetuka nahiko genizuke zer modu zaudeten. Lehen lerroan zaudeten sendabileak zer modu zaudeten, bueno, sendabile eta profesionalak, osasun arloko profesionalak zer modu zari zerate? Ba, sentsazio ikuste duren nazi badaukagula, alde batetik poza, ikusten dugulako gaixo batzuk sendatzen ari direla, beste alde batetik baita ere barindua edo ba, ikustirik zenbakiek ez direla ingo gorrak eta gaixo gutxiago dauzkagula, eta beste alde batetik ba, nekea pilatzen ari gara, ez? Neke fizikoa eta emozionala ere bai. Zerk eragin dizuen eke hori bereziki, zer izan dira aste hauek zuen jardunean, zaintza intentsibotan eta orokorrean ospitalean? Bueno, ba, espero zen, baina ba, berandu konturatuta edo, eta nik uste orokorki, gizarte guztiari eragin dion zerbait izaki, ba, egun batzu pasa ditu hor, ba, larri alditara 200-300 pertsona iristen zirenak, ospitaleratuko egunean 40 bat zirenak, eta guri bazenkita intentsibotara egunera 8-6 paziente zetozkigun, gaixotasun ez ezagun batekin, isolatu beharrarekin, jakin gabe benetan urrengo egunean zer gertatuko zen, iruditen horrekin, ba, dana bete egingo zitzaigula edo ez, gainezke egingo zigula, eta alde horretatik oso egun gogorrak. Eta emozionalki ere baiz, latza izan da, ze askotan bueno, isolamendu guztian, familia aurrez aurre ikusi gabe, telefonoz informatu beharrean, etxe batean hildako bat izan da, ba, beste guraso bat gure gana etortzen ikusi dugu, edo bi gurasoak elkarrekin gure gana ingresatzen, alde horretatik gogorra izan da. Aipatu duzu beteta edo jende asko izan duzuela, gainezka egiteko zorian ikusi duzue, inoiz beti zaintza intentsiboa beharko dituzten pazienteen beharrez hitz egiten da gaixotasun honekin, gainezka egiteko zorian ikusi zarate? Bueno, ohiko neurrie gaien egiteko bai, baina erantzuna eman ezinik ez. Gauza da zierako dinamika hartan, egunean 8-6 ingresatu genituenean, ba, gure larrial, gure unitateak 48 hori ditu. 48 horiek guztiz betetzer ez gera iritsi, baina ia bai. Eta bueno, plan oso bat bada eta erabili ditugu erdizka bada ere, ba, kirofanoak ba, zenketa kritiko komitote bihurtzeko, bestelako anestesia ondorengo gelak erabiltzeko, erabili ditugu eta ez genekien esan neurrian hon egongo zen edo non geldituko zen ez. Ez kauri izan dugu, baina ez gara gainez egiteko puntuan egon. Virus hori buruz asko hitz egin da, zuek egunero ikusten duzuek virus honen evoluzioa. Zer nola nabarmenduko zer duke, zer gaixotasun eragiten duen eta zer zaitasun eragiten ditu tratamendurako orduan, Felix? Bueno, lehenik eta behin nik uste, sintoma oso gutxirekin jende asko dagoela, baina era berean kutsakorra direnak eta horrek egiten du zaila kontrolatzea, ez? Ikusteko ditugu gero guztiago emitzen denean eta hilabete batzuk pasata zenbat diren kasuak, baina nizi hor nago sintomari gabe jende asko pasa duela edo dugula, oarkabean. Bestetik, kasu gehienak harinak dira, eta kasu eta harin xamar duazenak, ez dute zer berezirik behar, beste batzuk ertainak eta beste batzuk larriak. Eta ez du abisatzen, hau da, ez dakiguna da, ba, harin moduan azten denak, gaizki bukatuko duen ala ez. Eta gero oso ordu gutxitan edo egun gutxitan egiten du txarrera, eta biriketako kalteare ordu gutxitan egiten du. Orduan, hortik dator bere zailtasuna ere ez, eta gero azkenik, ba, tratamendu eraginkorrik ez izateak ere, ba, sortzen duelako kezka bat edo, ez dakit ezin egon bat. Asko aipatu da adineko pertsonekin bereziki oldarkorra dela virus hau. Ez dakit, hortaz aparte zein pertsonarekin ikusten duzue dela bereziki kontutan ibili behar dela edo aintzat hartu behar dela izan dezakeen arriskua edo badagoen ez uste faktore bat zaila egiten duena asmatzen. Badu faktore inflamatorio edo norbanakoaren ere ez, izan ditugu 40 urtetik berakoak ere hemen zenketa intentsiboetan. Orduan, gorputza zenbat eta zigortu gogo izan, orduan eta zailago izango du buelta ematen. Baina norberaren, ez dakit, sentibilatasuna edo jakiterik ez daukagu. Ez, eta izan ditugu oso gazteak ere, gutxi, baina izan ditugu. Beraz, noski, adinekoek okerrago eramaten dutela, geixo kronikoek ere okerrago eramaten dutela, baina norbanakoaren sentibilatasun bat badago, hori ez dakigu, ez, eta hori aurre ikusten oso zaila da. Pentsatzen dut, oraindik ere, berria da virusa, oraintxe hilabete batzuk, agertutakoa, zer ikertua franko egongo da, ez da? Ikaragarri, eta nik uste sorpresa asko eramango ditugula, ez? Alde batetik ez dakigu benetako kutsakortasuna zein duen. Nik esan nahi nuke hemen egon den planifikazio arazo handiena edo hortik etorri dela da. Txinako datuek zioten, ba, bere pertsona batek, ez? Beste bi kutsatzen zituela, eta ondoren ikusi da gutxienez 6koa dela. Da.
espero zena baino hiru aldiz kutsakorragoa dela. Sintomari gabeko jende guzti horren eraginkortasuna kutsakortasuna ere lortxe dago, ez? Eta Txinan, ba, hiriak izten zituztenean eta ospitalak eraiki, ba, nik uste datu horiek faltzuak izan direla, eta benetan gaitzaren larritasunaren berri, ba, ez dela eman. Eta gero jakin beharko txertoa beharko dugu, tratamentu eraginkorrak atera beharko dira, hilabetetako lana da, eta nik hor eskatuko nuke, ba, zientzian ez murrizketarik egiteko, eta hemen lortzen den ezagutza benetan indartzeko, ez astutzeko gaitza desagertzen denean. Asko hitz egina, materialen inguruan, ez da, bai osasun arloan eta baita zaintza lanetan ari diren pertsonek eta materialaren gabezia izan dutela hainbat unetan, beraien lana behar bezala egiteko. Ez dakizuen nola ikusi duzuen hori, bai zuen zaintza intentsibotako unitatean, baita ospitaleko jardunean ere orokorrean, Felix. Bai, nik uste, izan dela nola biteko ustekabea denuntzat, ez? Hau da, martxoaren hasieran hitz egiten zen, ba, kasuak hartu, kasuak izolatu eta horrela kontrolatuko zer garaitza, eta hau zen estrategia hemen eta mundu guztian, eh? Hau osasunerako mundu erakundeak zioena zen, eta nik uste estrategia katz bat izan dela. Hori kontuan izanik, guk materiala izan dugu, gulen lehorroan gaude eta guk material faltarik ez dugu izan, baina nik uste material falta hornidura ikaragarria beharko zela, baina nik uste hori baino gehiago ustekabetasun hori izan dela, ez? Hau da, kutsatu diren asko eta asko behintzat, ez ziren zuzenean koronavirusa tratatzen ari zirenak, baizik eta bestelako arrazoien gatik kontsultan zuden osasun profesionalak, ez? Ba, pentsa, oftalmologoak, errehabilitatzaileak, dudan, bestelako arrazoi bategatik kontsultara joan eta kutsatu izan direnak, ez? Orduan, guzti horiei, pasa eta gero esatea erresa da, ez? Da, zer beharko zen, ba, materiala guzti horientzat, formakuntza guzti horientzat, eta neurri unibertsalak denentzat. Ba, hau egiteko gaitasunan genuen ala ez dakiku, baina buruan ez genuela ere garri izan beharra dago. Maskarei buruz asko hitz egiten ari da egunotan, maskarak beharrezkoak dira, zein da zure iritzia, Felix? Bueno, nik uste neurri unibertsalak behar dutela eta edozein entzako moduak eta gero egingarriak edo egiteko modukoak, ez? Bueno, maskarek ez dute balio nor bere burua babesteko, bezik eta guk sintomak izan gabean besteak ez kutsatzeko da. Maskara baten helburua da, neuk besteak ez kutsatzea eta ez alderantziz, ez ni ez neure burua ez kutsatzea. Orduan, hori, bestela horretarako maskara oso oso berezia beharko genituzke garestiak eta eramateko deserosoak direnak. Orduan, maskarak beharko genituzkeenak FP bat motakoak edo kirofanoak lirateke, baina maskarak erabiltzeko milioika beharko genituzke Euskal Herrian bakarrik. Eta nik ez dakit enbesteko hornidura izango den edo ez. Gero, etxeko maskarek ez dute balio, edo erakin kortasuna bentsat oso zalantzagarria dute eta ezen da horretan oinarritu plan bat, eta azkenik, maskarek ez duten egin behar da bestelako neurriak lasaitzea. Ez? Neurririk garrantzituna distantzia da, 2 metroko distantzia, eskuen garbitasuna eta inguruen garbitasuna. Beraz, neurrietan sakontzen jarraitzea da zure ustez egokiena. Nik uste, lehenik eta bimentzat, isolamendu neurriak mantendu behar ditugula, hau pixkanaka altzat erantzunak ikusi. Eta gero, gutxitzen direnean edo, kasu berri horien ba, atzematea eta isolatzea. Baina neurri orokorrak sekula utzi gabe, ez dakigu benetan, zein den ez, enlakide batek zioen, honen pena da inorretza jola arpegian naranja koloreko jartzen ez, sintomatik izan gabe eta jakiteko benetan nor duen eta nork ez duen ez. Eta hortarako egin beharreko testak ba, ikaragarri lirateke, mila kalitateke eta oso zaila da horrelako ba, kanpaina masibo bat egitea eta atzematea. Oso gain gainean egon berko dugu, oraindik datozen aste eta hilabete hauetan virus honekin, ez da, Felix? Bai, bueno, alde batetik, ba, hemengoak murriztu ala eta neurriak murriztu ala, ba, gertalitezkelako kasu berriak, eta gero ez dugulako astu behar, mundu globalizatu batean gaudela. Pentsa orain Amerikako estatu batuten zer gertatzen ari den, ez? Pentsa Europako beste herrialde batzutan zer gertatzen ari den. Hango kasuak ere etor litezke, ez? Eta mundu globalizatu honetan bigarren olatu bat izateko arrisku ere badago. Eta gero inork ez dakiena da, baina benetan esan beharra daukagu ez dakigula, neguan zer gertatuko dela, da neguan gara salduko zeigun, aletzeikun, salduko. Ederki ba, eskerrik asko Felix, azalpen hau guztiak emateagatik, hortxe, lehen errotik, Donostiako ospitaletik. Ba, mila esker zuei eta laizker arte.